Ni nerea naiz eta 23 urte ditut. Nik ikasketa goi mailako Zarauzko Montalbertia institutuan egin ditut. Nik ikasketa hau aukeratu nuen txikitatik gustatzen zitzaidalako estetikako mundua. Asignatura ezberdinak egin ditugu, makillajea, depilazioek, manikurak, estetikan dauden asignatura guzti. Ikasketak egin dituenean lan mundua zen nire helburua eta lortu dut. Gustoko ditudan asignaturak makillajea, depilazioa eta masajeak dira. Praktikak Indarmin zentroan burutu nituen Zarautzen 3 hilabetean. Praktikak oso positiboak izan zaizkit, ikasitako arlo guztiak lanera eramateko oso baliogarria izan zaizkitelako. Gaur egun estetikako zentro batean egiten dut lan. Aritu ditudan ikasketak lagundu dit lanpostu bat bilatzen. Mundu honetan, naiz eta neska gehienak lan egin animatuko nituzke mutilak goi mailako estetikako zikloan lan egitera. Batxilerra bukatzen ari diren pertsonei gomendatuko nien goi mailako estetika zikloa egitea irteera profesional asko dituelako. Lanbide heziketa lanean sartzeko bide bat da. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.